Osa, die kolonia batzuen modu. Bai, kanpamatu bagotik moduen, da esautzen zu jente ezberdine. Gaina ez dauz zautzen jendie, zoiz ezautzen, pizkanaka, eta azkenien lagunek itxenza. Osa, lagun ondizek itxe osoz. Gaina sartzen dizena dira, harrikadiekie, eure moduen, así que, ondo dator orkestra gazteat egotia, hombre. Gainera ezautze egunera. Parkatu jure zure gaztiesa, baina txurru hori, gazti hau da, orduen dainaguak parte hartu dau, orduen dau konpizia da hori. Hala izen, oso gana, edo oso txarra, karo. Karo, berak gurekin loiteo. Hori da, zandak konpizia die, pasetan dizan gauze. Esata binen, hauein, eta gu, venga, ez dakize, txurru, eta orduen, egon behar da, bebai, gu gertu behar dugula, bera bebai, jaiko da responsabilidad gehiago. Serio, ya da beste papel bat da, ya ez da konkursanti. Konkizen bai. Egan hermanon da hori, ondo pegetan bade, bai. Nik egan hermanon da horan ez dut uste, baina esan hori. Bakotxakeko bere presizu eta ez dakit noarte helduko, baina ni printzipioz egan hermanon da lan ez. Baina ez dakizu, hori txautena, nunca digas nunca. Nik guk hainkak lurrien deko guzela. Hori da. Osea, sin más. Guka lehen izien gazen modukuek, baina programa baten gauzela, baina ez dugu, ez aldatu izan. Ni bintzet ez aldatu,